Peio bere medikua da, eta uda guztian atxeden hartzeko esan diau. Unai ez du nahi. Unai hanka puskatu du futbolean ari zela. Peio bere medikua da, eta uda guztian atxeden hartzeko esan diau. Unai ez du nahi. Azken aldian erekin daukat bizi modu bat baldarra, nere hanka honek atzo hartu zuen benetan itxura txarra. Hanka puskauta gerauzi zaiten, daukat itxura kaskarra, baina meikuak nei esan zidan detela ibili beharra. Baina meikuak nei esan zidan detela ibili beharra. Duzu failuak, zure hankari begira nago, zaude futbolista hutsa, hanka oker hauekin egiten dezu portein kriston hutsa. Hankak ere okerrak dituzu, ta ematen dute kutsa. Kriston lana jarri diazu lagunak zakurraren putza. Kriston lana jarri diazu lagunak zakurraren asko gustatu. Gaur Peion erreguak arrazoiak inartu goizkiot, neurriak eta karguak. Beraz nere hankak ez daude oso honraduak, nik hanka okerrak dauzkat eta zuk askoz okerragoak. Nik hanka okerrak dauzkat eta zuk askoz okerragoak. Piztu duela zua, eta nahi ez didazuzuk, erraz jarri oraintxe kasua, ederki osatzen dezuzu, egin berdezun bertsua, beraz uda osuan hartu berdezu kriston deskantsua. Beraz uda osuan hartu berdezu kriston deskantsua. Peio eginda, gaur nerekin azerratu, gauz bat bakarra esango diot eta ezazu ukatu. Hanka okerran kontu txarrori, ez omen zaio gustatu. Neurritik pasa egin baldin banaiz, Peio mesedez barkatu. Neurritik pasa egin baldin banaiz, Peio mesedez barkatu. Bikotekideak zarete, eta bankoak etxean barratu dizue. Peiok oikian nahi du erosi, eta Iñakik Ameriketan. Bikotekideak zarete, eta bankoak etxean barratu dizue. Peiok oikian nahi du erosi etxe berria, eta Iñakik Ameriketan. Guk Ameriketan gainera daudela bai leku polietan. Etxea baita
etxeak daudela goian, zeruetan. Eta kalera bukera guztietan. Oiki arpetua, Amerika jutia da kriston gaztua. Gainera bioia da oso gaztua, Iñaki ez dena izan Amerikanu. Beste emakume batekin. 2 urte zeritzak galera ateratzen. Azkenerako Maialen maite, hauren zunbergenduan, oera joan da bilatu zaitut nik eme baten onduan. Garai batean olako gauza, zeine pentsauko genduan, asko zazeren nahiago nuen arra izan bazenduan. Asko zazeren nahiago nuen arra izan bazenduan. Nekatuta eta erreta, ta pentsatu dut probatu eta eman zitekela buelta. Engainatuta sentitu zera, baina ez galdu oreka. Utsunean onbait bete bernon beti kalean zaudeta. Utsunean onbait bete bernon beti kalean zaudeta. Ere esan nerekiko, gezurra da hori beti kalean nien itzan ibiliko. Eta gainera zuen gandikan, gauzorik ez da etorriko. Bi hemen artean ez dezute zemerikan ekarriko. Bi hemen artean ez dezute zemerikan ekarriko. Sarritan banon, gogoa eta irrika, esanagatik zu beti zaude iskinan ta eserita. Naizta semea izan liteken, gauza bat oso polita, panorama hau ikusi ezkero hobeto ez ekarrita. Panorama hau ikusi eta hobeto ez ekarrita. Egin dezu oso aldarte jaioko, baina niretzat arrazoi horre bate ez du balioko. Nik erantzuna emango dizut, ta kopeta zeri joko, dana gauz hori egin balute zure etzinen jaioko. Dena gauz hori egin balute zure etzinen jaioko. Aukeratzeko aukera, agian asko ez geundek eta ez pentsatzea hobe da. Eta guk ere pentsatuz gero, hori gurekin batera. Nahi badezue hasi gaitezke hirurok esaiatzera. Nahi badezue hasi gintezke hirurok esaiatzera. Ez du gauza hortarako grina, oraintxe neren itxukun asko astinduko izut min gaina. Nahi dezuneran hitz egin zazu, zu gazte maitea baina. Neri tortilla gustatutzen zait arrautzarekin egina. Neri tortilla gustatutzen zait arrautzarekin egina. Tanik egina gainera, etxean beti bete-betea izaten dezu platera. Diskusioa amaitu eta goazen deskantzatzera,
ta egunerokoa egin dezagun afaldu eta ohera, ta egunerokoa egin dezagun afaldu eta ohera. Zeru izango zen ituten 11 enredu. Jarri nahi omen dezu guztien eredu, oikiari gabe guk zer egin behar dugu. Jarri gabe, gaur ez nago lasai, gauz bat esango dizut, pozik eta alai. Oiki herri izatea, guk hori dego nahi. Zum oiki ez da auzo bat, baina zumaia bai. Unai laguna, holako txoak gehiak entzun behar deguna. Igual iritsiko da noiz baiten eguna, aurretik egiten bada erreferenduma. Markel arra jozeko, guain ere kapaz da, nik erantzuna ere emango iot, blasta. Oiki herria dala, hortan dudik ez da, eta zumaia dego espainolen kasa. Esan dezu klaro, eta zuk esan ezkero agian gehiago. Baina oikiara junaz, ez joan arago, udaletxean entzat lekurik dizut, pozik eta alai. Oiki herri izatea, zu gaur ez dezu nahi. Oiki euskalduna da, oiki euskalduna da, esango izut lasai, ta persona euskaldunak agirreta eman dio buelta. Baina unai etzazu harrapauka azketa, bi izen behar dira papelak beteta, ta Markelek firmarik ez du egingo ere, badaukat asmoa, nei hilea hartzeko, badezu susmoa, da nahi jo behar diet, nik hemen bandoa, hemen aspertu naizta, orandara Norata berako, zu ere ikusten zaitut askoren erako. Porruak sartzen ere ez dakizulako, hortatik bizi modurik ez